Badira pare bat hilabete dola jarri genuela martxan Hartu-Trena izeneko ekimena, eta horren helburua da Euskal Perso eta Iheslarien giza eskubideen alde ahalik eta herritar gehien aktibatzea, bakoitza bere eremutikan. Asmoa izango litzake, Euskal Herrian dozenaka herritan antolatu da egun hau, eta Tolosaldean bertan bai, 6 herritan antolatu dugu izango litzakena Hartu-Trena edo dinamika honen asteburua. Guk anoetan astebete atzeratuko dugu ekitaldia, datorren asten hasten dira herriko festak, eta guk 14-15 egin partez aprobetxatuko dugu herriko festako aurreneko eguna hilan 21 egiteko, kuadrilla ezberdinen artean argazki erraldoi bat, hemen azaltzen den logo hau irudikatuz plazan, dela sarek erabiltzen duena dispertsioa salatzeko, eta hoxe izango da gure ekitaldia anoetan. Bilabonan bertsoafari bat antolatu dugu, Onjo Gazta Asanbladearen eta Arituz Bertsozale Elkartearen laguntzaz, Aritz Mujika eta Imanol Irazustabarrenarekin larun batean, gaueko 10:00 gaztetxean. Tolosan ekitaldia eguerdiko 12:00 izango da larun batean, Triangulo plazan. Jon eta Matxin margolariek murala margotuko dute, eta gero horrez gain izango dira entzungai dispertsioaren inguruko testigantzak, musika saiotxo bat, bertso saio bat ere bai, eta luntxa, eta gero taldeko argazkia aterako dugu, etxe bezalako bagoietan, denak trianguloa hurbiltzen den edonor animatzeko, hoxe argazki erraldoi bat. Ibarran ostiral honetan egingo dugu ekimena, eta ekimen ibiltari bat izango da, hainbat geltoki izango dituna, 7:00 abituko da trena Ibarrako plazatik, eta gero herriko puntu ezberdinetan geltokiak izango ditu, eta geltoki bakoitzean giza eskubideen urraketa bati emango zaio atentzioa, dispertsioa, gaixolarriak, iheslarien egoera, eta bar. Ondoren plazan herri afari bat egingo dugu, janaria norbere esku da guk edari eta musika jarriko degularik, eta azkenik eguna La Jodedera eta DJ Bullen kontzertu batekin bukatuko dugu gaztetxean. Gu beraste egingo duguna da, lan baten ekitaldia 7:00 hasita. Aurrena izango kartel bat indeu, Gana Atalzan personaldeko kartel bat jarri problema erru baten, eta gero izango argazki erraldoi batin, eta pintxopote bat trikitilarekin.